3, 2, 1, Lego! Legoña Azpieguna azken batean ikastolak antolatzen duen egun bat da, ikasleek euren proiektu zientifikoak eta teknologikoak aurkeztu ditzaten. Beso hau motor bat dauka eragiten dauana errotazio osoa egitea. Azkenean ikastolarentzat garrantzitsua da zientziaren eta teknologiaren aldeko apustu bat egitea. Beraz, erabakitzen dugu laugarren mailako ikasleekin proiektu hau aurrera eramatea, gero hauek ere aukera izan dezaten First Lego League txapelketan parte hartzeko. Haueko farolak pizteko energia erregai fosiletatik datozala. Aurtengo gaia, First Lego League txapelketak erabakitzen du normalean eta aurtengoa energia da. Legoña Azpiegunak 3 bloke nagusi ditu, non talde bakoitzak proiektu zientifiko bat aurkeztu behar duen adituek osatutako tribunal baten aurrean. Beste alde batetik proiektu teknologiko bat baita ere aurkeztu behar dute, eta azkenik eurek kurtsoan zehar sortutako robot batekin saiatu behar dira ahalik eta misio gehien burutzen. Ikasle talde bakoitzak energia modu desberdin batean interpretatu du. Orduan adibide batzuk izan daitezke, batzuk esate baterako kafe kapsuletatik abiatuta geruza berezi bat sortu dute berotasuna ematen duena. Beste batzuk txaketa berezi batzuk sortu dituzte lana de vidrio materiala erabiliz. Proiektu desberdin asko ditugu. That it will cause, for example, explosion. But it wasn't available, so we discarded it.